Zientziaren arabera, barre egiteak onura desberdinak ditu. Gorputzeko muskuluak erlaxatzen ditu eta ongizate sensazioa areagotu. Barre egitean, hormonak askatzen ditugu. Gure garunak dopamina, oxitozina, serotonina eta endorfinak askatzen ditu. Eta barreak gure harreman sozialak hobetzen ditu. Jendeak nahiago du ondoan, barre egiten duen jendea, purrustaka dabilena baino. Gaurko programan umoreari eta barreari buruz hitz egingo dugu Idoia Torregarai umoregilearekin. Berak aurkeztu baitu Bilbon egindako bertso zientzia. Batetik, Bilbon egindako bertso zientziako bertsoaldiak eskainiko dizkizuegu eta bestetik Markinako kontzesiotako jaialdia. Ongi etorri barrearen eta umorearen hitzetik hortzerara. Zientzia da jakin gogo bat, ailegatua gaur dainon, ikerketa eta gogoetata, zalantzat dudata lainon, bersolariok antzeko gabiltz, bai orain eta antainon, gure ahotik irteten denak, zuen belarritaraino, hipotesitik gehiago dauka, ziurtasunetik baino. Azken 7 urtetan bakarrizketak eginez, plazaz plaza dabil Idoia Torregarai umoregilea. Bakean dagoena bakean utzi, luze edo motz eta stand-up bakarrizketa saioekin. Euskal Herriko herri eta auzoak barrez lehertarazi ditu, eta egunerokoan betaurreko umoreekin bizitzeko aldarria egiten du. Idoia, elkarrizketa egin behar dugu ezagutuko ez bagina bezala. Bueno, oso zaila da, mirari. Lasai, profesionaltasunez egingo duguta. Hala ere badakizu, esango dutela, hau entxufismoa dela. Bueno, esan dezatela nahi dutena, nik ere nire karpena egiten diotelako bertsogintzari. Nolako oraindik ez dakit, baino egingo dut. Eta ez dakit nahi duzun umorearen mugei buruz galdetzea. Ez nahi umorearen mugei buruz galdetzea. Galdetu iazu kroketei buruz. Bale, kroketak, bertsolaritza, beste zerbait? Bai, UEU adibidez. Bale, horiek guztiak galdetuko ditugu. Listo. Normalen, otxonetzekotze prozesun ingurun iten dien ikerketak saiatzen dira argitzen 3 galdera garrantzitsu diela. Noiz hasi izan, nun hasi izan eta zeba edo nola hasi izan, ez? Orduan, argi gelditzen da, lehenengo etxekotu zan animalia otsoa dela. Hauxe da, gaia. Historia horrean gaude, duela milaka urte. Zuek biok, otso saldo bateko partaideak zarete. Taldeko batzuk hasi dira inguruan bizi diren gizaki batzuengana hurbiltzen. Julio, otso zarra ez da fio. Baina Iruri, otso gazteak, jakimina du eta bestekin batera gerturatu nahi du. Planeta hontan gabiltza horren beste urte, eta bizirauteko hainbeste apunte, nik hurbildu nahi nuke saiatzearen truke. Gizaki ustezkoiek majo pinta dute, gizaki ustezkoiek majo pinta dute. Gulau hankatan goazera apainean, naiz majo hitza lotu zaizun mingainean. Enaiz bate fiatzen jartzen naiz minean, ibiltzen direnekin bianken gainean, ibiltzen direnekin bianken gainean. Lasai ez gara izango guaien titere, ta begira hor jaten hainbeste botere,
Urbildu gaitezen ta lapurtzea xede. Pentsa ja ez badugu eizatu behar ere, pentsa ja ez badugu eizatu behar ere. Aztu haien esku haragi orpoak, gizakiak ez dira nire gustokoak, gu otxoak gara goi paleolitokoak, ta gizakiak berriz goi paletokoak, ta gizakiak berriz goi paletokoak. Ala ere dituzte, bai aietxen sarmak, ta jarraitu ditzagun utzitako astarnak, jaso gura nituzke, ai hortako lanak, eman ez dizkidazun mimota lastanak, eman ez dizkidazun mimota lastanak. Mimoak ta lastanak nik baitauzkat doi-doi, ta hurbiltzen bagara otxo beltz ta marroi, gu bihurtuko gara gizakien morroi, ta baietz niri eman denborak arrazoi, ta baietz niri eman denborak arrazoi. Atzo manifestazioa egin zen Durangon Euskal Herrian euskarazek deituta, euskaraz bizitzeko Euskararen Errepublika lemapean. Zuek elkarrekin joandako bi adiskide zarete, 61 urte dituzuen bi lagun. Duela 3 hamarkada gutxi gora bera ikasi zenuten euskara, gau eskolak eta ETB bat izan ziren besteak beste zuen euskara ikasteko prozesuan euskarri eta laguntzaile. Gaur egun berriz ere euskararen berpizkunde urrun hartatik gauzak izugarri aldatu dira entzun eta entzun ari zarete, eta hori ekarri duzue manifestazioan ekarren aldamenean zoaztela hizketa gai. Zuek nola ikasi zenuten duela 3 hamarkada eta egoera zenbat aldatu den ordutik ona. Bide zati bat egin dauenak ibilbideaz badaki. Eta laguna bide horretan nik ondoan zaitut euki. Entzunak entzun esateko lez, ezete gagoz tristeki, gure hizkuntza larrialdian ezagutu dugu beti. Gu izan ginen berpizkunde bat gorpoztu zuen biale. Geroztik goaz bidean barna, orain dale, orain kale. Baina alare jendetza batu gara gaur kalerik kale. Larrialdian gaude oraindik, bizirik gauden seinale.
Bizirik gagoz, baina beste hainbat bizidun deukogu kontra. Bada Espainia, bada Frantzia, eta begira Europa. Ondino ez dugu hegemonira, bidean undauen topa. Ta ez da lortuko ez simpatiaz, ez pixka batez mutxoka. Jaurlaritzaren txantxangorria ez alda peperen kaio. Eta atzetik arrano beltzak naita ezinean darraio. Euri zaparra bat lehertu da ta ez dakigun noraio. Ta euskarari guri bezala aterkia falta zaio. Txirrita zarra behazteko zan maixu bategaz latinez. Potroetaraino egindanago txoritxo ez da panpinez. Jakindakien jentea dago, ta mordo batek jakinez. Eta hori ezin dugu konpondu koreografiak eginez. Ordu terdian jardun ostean manifan bultza ta bultza. Goazen ostatu bateratan aztertu gure hizkuntza. Gure kafeek islatzen dute gure hizkuntzaren funtsa. Batzuentzako ebakia da eta besteentzat hutsa. Prest daude? Ba ez, gauza bat falta da. Itxon pixkat, Oain, bai. Oain, prest gaude. Hau beste gauza bada. Hau beste gauza bada. Idoia, aurten bertso zientzia aurkeztuko duzu, nola hartzen da horrelako proposamen bat jakinda urtetan Kike Amonarrizek egin duela? Ba erantzukizun handiakin eta ilusio gehiagorekin. Egia esan proposamena egin zidatenean, kriston poza hartu nuen, izan ere alde batetik, bertso zientzia ekitaldia ezagutzen nuen noski, inoiz ez naiz izan, hori ere egia esan berbalin bada, baina beti jarraitu izan dut sarean eta iruditzen zitzaidan daukala kombinazio perfektua edo perfektuenetako bat. Alde batetik bertsoak gustatzen zaizkit, bestetik zientzia zalea naiz, eta gainera humorerako jokoa ematen du. Eta zuk esan bezala gainera, Kike Amonarriz handiak aurkeztu du orain arte, eta bere ordezko izatea, badauka erantzunkizuna, baina baita ere ez dakit, halako poza handia ematen dit, izan ere, badakizun bezala, Kike Amonarriz gure erreferentzia handienetako bat. Beraz, gogotsu eta ilusioz beteta. Hala ere ez da gai jartzaile bezala egiten duzun lehen lana? Ez, behin orain duela urte batzuk, Usurbilgo talde batek, martxoaren 8 inguruko bertso saio bat egiten da Usurbilen, eta eskatu zidaten gai jartzaile lanak egiteko.
Eta egia esan, inoiz ez nuen egin horrelakorik, eta saiatu nintzen prestatzen zerbait duina nire ustetan, eta konturatu nintzen gai jartzailea edo gai jartzaile izatea ere badaukala bere lana eta bere kezkak eta buelta batzuk eman bertzaizkiola baita ere, eta egia esan esperientzia polita eta baita ere eman zidan bertsolaritza ikusteko edo beste begi batzuetatik. Zientzia humorez konta daiteke? Noski, humorez dena kontatu daiteke. Hori da nik uste dudana. Zientzia humorez kontatzeko behar dena da alde batetik zientziaz jakitea. Edo kontatu behar duzun hori kontrolatzea edo pixka bat jakitea. Hori lehenengo eta behin. Eta gero pixka bat humorerako joera. Humoreak daukana, kasu honetan zientzierako, eta hau bai dago zientifikoki hainbat ikerketa egin dira, humorearen bidez jakintzak barneratzen dira eta denbora gehiago irauten dute gure burmuina. Ze antzekotasun dituzte gaur egungo umoregileek eta bertsolariek? Bueno, nik esango nuke bat baino gehiago badituztela, edo baditugula esango nuke. Alde batetik, holtza baten gainean jartzen gara, gure gorputza eta mikrofono baten aurrean. Eta hitza daukagu, nik uste lehen gai. Hori hasteko eta behin. Egia da, bertsolariek bat-batekotasunean bizi direla, eta hori da beraien nik uste den magia egitekoa, lan asko dagoela atzetik. Humoregileek, bakarrizketalariek ere badaukagu, gidoi baten gainean egiten dugu, baina aukera ere bai izaten dugu bat-batekotasuna aprobetxatzeko. Eta hori oso garrantzitsua da. Nik uste beste antzekotasun bat ere, batzuk eta besteak ere, kronista bihurtzen garela. Gizarte horretako kronistak. Eta horrek ere batzen gaituela. Zo izango zinateke bertsolari? Bai. Bai, baina horretara jarri berko nitzake ikaragarrizko enbidia, ez da, baina enbidia esan ez, ze ondo egiten duten, eta noizbait jarriko banitz behar bada, koplatxo txar batzu balima dira ere egiteko, bai, noizbait pentsatu izan dut, ostras, ikasi beharko nuke hori. Zuek 3 lagun zarete, urtero gabonetan hiriburu ibiltzen zarete. Bilboko Izotz Parkean, patinatzen, Donostiako azoka berezian, Zersuma, Gasteizko pintxopote espektakularrean, Iruñako karruselak, egunero ardo eta txakolin, pintxo eta taksi, 3 senyora bezala zabiltzate, han, jan eta hemen lo, egunero plan ezberdin bat eginez. Gaur, 45 metroko noria bat jarri dutela eta Baionara joan zarete. 7 euro ordaindu dituzue, igo zarete, eta 3. bueltan 45 metroko altueran zaudetela, kieto. Ez aurrera eta ez atzera. Antxe zaudete, 45 metrora Baionako noria estreinatu berrian. Zenbat buelta joan diran ezin leike zenba, baina orain ez du hartzen beranzko xenda. Alere gauzona da txarretik irten da, hemendik gugen jeina ere ikusten da. Gugen jeinera heldu zure begirada, tanik bi hanketan dut jadanik tardara, naizta soinean euki 5 bat hamarkada, gu oraindik hiltzeko gaztegi gara. Eriotza ikusten dut nik hementxe parez, aizea ufakata kabina utrabez, nork salbatuko gaituta non hartu babez, hemen ez da timrerik astensorean lez. Tamareoa eusteko ere dauzkat lanak, gainera erasoko du enbatak ta danak.
naiz eta nik onartzen dizkiedan danak, ambizioso egiak makinaren plana. Zuk zeuk ere ematen duzu aski gerra, zertarako hautatu noria bazterra. Hainik esan nizuen etzen uste okerra, askoz hobe gendula kostura tailerra. Beraz orain kostura dozula gurago, edo Carmengo plazan hartzea bitrago, baina gu goian gaude geroztak gorago, suizidatzeko ere altu egidago. Piskat jetxiko balitzu rengo balizan, Baionak glamur gutxi ez gaude Parisan. Zuk behin esan zenduna aipiropo gisan, oraintxe nahi nukenik lurtarra izan. Ai hori esateko daukazun azala, 5 minutu gehiago botako dutxala, zeren benetan daukat gorputza makala, 7 bat Marianito hartuta bezala. Junda Marianitoa eta junda kubata, jaso flekiloak ta egizu botaka, gure rueda handi hau soltatu dataka, markinaraino goaz bueltaka, bueltaka. Jendea zutazko goratuko da, hitzetik hortzeran, txapelketa nagusian komunean izeneko atalean parte hartzen zenuelako eta analisi bereziak egiten zenituelako. Zer gertatzen zen komun horietan? Komun horretan denetatik gertatzen zen, da egia esan esperientzia bikaina izan zela. Proposatu zen idatenian hori egiteko, hasieran ez naukan behar badozo algarbi nore eramango gintuen, baina nik usten dut jendeak asko estimatu zuen kontua izan zela, eta komun horretan nik usten dut gehien sufritu zuen Aider Perez izan zen, kasu horretan HH deitzen niona, eta ez dakit denetatik gertatu zen, ez da? Drama, algara, barrea, urduritasuna, amurizaea noiz azalduko zaren tensio hori, eta behin usten dut, egainare, agertu zala pentsa, hor denetatik gertatzen zen. HH, zer? Hemen tabako usaila da. Ba, nik ez da somatzen. Gainera hemen ezin da. Nik esate dizut, presazakurra baino usaimen hobea daukadala, eta hemen tabako usaila dagoela. Esaten dizut? Ez dakit. Ei, Andoni. Ba, ketxe bida. Zemauz? Oso ondo. Saioa ondo? Ondo, ni tripa azka flojo, baina saioa potente. Txatxe? Zer? Salgatxuzu aurkeztuko. Vale. A ber, Andoni, hau idoia da. Kaixo, Bueno, Andoni. urte askotako, Baita zu ere. Bai. Joe. Nire lagun bertxozalea eta Amurizan fana. Bueno, a ver. Amuriza, Xabier, ala? Batez ere, atia bai, Xabier, bai, batez ere bai. Bueno, zu pixkat, ez esageratu, HH. Ni beti nik izan naiz Andoni Egaña zali, hoi badakizu? Usul ginen ez nuen alperrikan sortu Andoni Egaña fanklubaren afenter, Abai, nun, sartuen, Bueno, kaskoan, batez ere nik kaskokoan naiz eta kaskoan. Oia, ba, hoi nixini, bai. Nire gauta kaskoko, Bai, ez da? Bueno, Txero. Txiro, izan nik, Ja, disimuluan. Bueno, izu ba, hori bat izan da, Hori bat izan da, Bueno, urte askotako. Ahora Andoni laizterra arte. Zer? Txatxe, ez dela garbituko nire bizitza osoan.
Zer ikasi zenuen garai hortan bertsolaritzaz? Ba, egia esan, alde batetikan ikasi nuen edo ezagutzeko aukera izan nuen txapelketa gertuagotik. Ez nuke esango barnetik ezagutu nuenik, baina bai pixkat hurbilketa bat izan zela. Eta niretzat polita izan zen, batez ere, konturatzea, lehendikan aurretik banakien horrek suposatuko zuela kriston lana. Baina horrek ikusiarazi zian zenbat jende, zenbat denbora, zenbat mimo, zenbat lan dagoen txapelketa baten atzean. Eta gero, bertsolaritzarekin gehiago gozatzen ikasi nun baita ere. Orduan ikusten dut, alde askotatik eman zidala hori egiteak. Berriz horrelako proposamen bat jasoko bazenu? Noski, baietz esango nukela, ni beti baiezkoa esatearen alde nagoelako, esperientzia oso ona izan zelako, taldearekin lan egitea primerako izan zelako, saioa bukatu, etxetikan korrikan atera, gauean hortxe grabatu, horrek, adrenalina horrek, nahi egia esan erakartzen hau. Eta zein dira zure bertsolari gustokoak? Egia esan asko, zeren asko miresten ditut orokorrean. Esan bezala, lehen, bertsolaritzaren bat-batekotasun horren atzean dagoen lan guztia burua, burmuinak nola lantzen du, nola antolatzen dien kutsatxo horiek, ez da? Ikaragarri estimatzen dut, eta baina esateko horrela, Maialen Lujambio, nola ez? Alaia Martin ere asko gustatzen zait, Nerea Ibarzabal, Andoni Egaña, buruz dakizkiten bertso gutxik, Andoni Egañarenak dira, Beñat Gaztelumendi, Amets Arzalluz, pila bat daude, esango nuke, bakoitzaren estiloarekin eta disfrutatzen dudala. Eta zein da zure bertsoaldi kutxuna? Buelta batzuk eman behar izan dizkiot, baina egia esan, nik uste, txapelketa nagusiko buruz-burukoan, pasazirenean Maialen eta Amets, hor 8 txikia aritu zirenean, ikaragarria izan zen, gainera gaia okerrez banago zen Maialeni buruzko pelikula bat egin behar zutela, eta Maialenen paper egiteko Amets aukeratu zuten. Orduan, Maialen dagoeneko hasi zen esaten kortxoa erre behar zutela, erre beharko zuela Ametsek bere aurpegia belzteko edo horrelako zerbait, ikaragarria, eta ondoren Ametsek gainera erantzuten dio, ze ondo aukeratu dutela iparraldeko bat erremerrea, Maialenen erremerrea egiteko. Iruditu zitzaidan, argitasuna, azkartasuna eta umorea, niretzat kombinazio perfektua. Entzun dezagun, kombinazio perfektu hori. Maialen, zuri buruzko pelikula biografiko bat egin behar dute. Amets da zure rola jokatuko duen aktorea. Nik bait zerbait nuela, androgino kutsu, norbait aukeratuko, eta hautatuzu, kortxo puntari eman, metxeroak insu, betartea pixka bat, beztu beharko duzu, betartea pixka bat, beztu beharko duzu. Lasai ni ere banaiz, mira beltzekoa, ta hemen sentitzen aiz aski etxekoa. Errea egiteko zure antzekoa, naita hautatu naute ipagaldekoa. Naita hautatu naute ipagaldekoa. Bastante ona zara, errean kopian, nere kolorerik ez, dezu bekokian. Burua nola jarri, pinta egokian, ilea dugu justu kontrako tokian. Ilea dugu justu
kontrako tokia. Ai gure lepo gainak, nolako kulunka, zu sotana bat zara, ni elur maluta. Kostako da berdintzen zuk daukazun luka, ez dakit nork egin behar didan peluka, ez dakit nork egin behar didan peluka. Urtarrilak 11, larunbata. Sarek deituta behin betiko konponbidea lemapean manifestazioa egingo da Bilbon. Biok bizizarete gaur egun Hernanin. Zuk nere apenas ezagutu duzun, Maialenek ezagutu zuen Hernani ura. Hitz egiteko eta lasai adierazteko eskubiderik ez zegoen herria zela irakurri izan dugu hainbat alditan. Dena kale borroka, dena gorrotoa, dena sua eta dena kartzela zigorra. Zuk nerea, behin betiko konponbidea behar dela esaten denean ulertzen duzu zein den mezua, baina gauza batzuk nahiko urrutiko geratzen zaizkizu. Arazo batzuetarako soluzioak jarri direla esaten da, baina presoei ezartzen zaizkien salbuespenak oraindik ere hor daudela nabarmentzen dute. Gaur elkarrekin kotxean zentoztela bertsosaio honetara hain justu horri buruz hizketan hasi zarete. Eta zuk nerea baduzu lehengo garai haiei buruz zer galdetua. Hainbeste urtetako ze kondena ordain, oraindik familiak itxaron gelan zain, historiak hartu du bere buruan gain, ze zaratatxua ze isila orain. Erasoa kalean, erasoa prentsan, herria borrokan tagu autodefentsan, bukaera behar da deskantsatu dezan, ta bai orain jendeak ez daki zer esan. Horren beste urtetan isiltasun menpe, bizi izan direnak horren beste jende, dena erreztuko zela gero epezepe, baina orain tranquil berba egin aldaiteke. Ja ez daude lehengo harri eta bala, baina askok dardarka mamia eta zala. Itz egin ezkero da burdinen itzala, bizi gara pakean pageunde bezala. Oraindik bakegintzak du galtza betelan,
sarri betau eginda kartzela. Pentsa kantu batentzat ze merezimendu, memoria nahi dute historitik kendu, baina iragan dena jakingo bagendu, noiztik hasi oroitzen zeinek agintzen du. Hasteko zerbait polemikoa esan behar dut, zuen arreta neure ganatzeko. Zailtasuna ideologia kontu bat. Orduan, zergatik esaten dut hau? Hizkuntzak eraikuntza sozialak direlako. Horrek zer esan nahi du? Esan nahi du hizkuntza ez dela zerbait gizakiok biologikoki daukaguna? Bai, hori ere bai. Hizkuntza gaitasuna biologikoa da, gure espeziean, kide guztiok partekatzen dugu, eta ez dugu partekatzen gure espezietik kanpora inorekin, nahiz eta saiatu izan garen, ikusten duzuen moduan, behin baino gehiagotan, gure gaitasun hau partekatzen txinpantzeekin, zein hizkuntzak eta ahots hizkuntzak ere irakatsiz, baina ez dugu lortu. Beraz, gaitasuna bai, biologikoa da. Baina hizkuntzak deitzen ditugun horiek eraikuntzat dira, eraikuntza abstraktuak. Euskaltegiko irakasleak zarete eta gaur ikaslekin txangoa egin duzue Gorbeiara. Hirurirentzat garrantzitsuena da ikaslek euskaraz egiten saiatzea, naiz eta akatsak egin edo eta erderara jo. Julio aldiz, zuzentasunaren aldekoa da. Eta egun osoa darama ikaslei zuzenketak egiten. Hirurin ekatzen hasi da, eta mendian gora doatzela Juliori esan dio, agian hobe dela ikasleak lasai ustea. Ni egin dut esan du, batek atseginez, besteak dut gosea, bere aleginez. Gorbeiako aldapa malkartsua zinez, ta ni hemen txenoa zangoen ekinez. Oinak primeran baina belarriko minez, oinak primeran baina belarriko minez. Gorbeian gorantz goaz, denok pausuz pausu, zu belarriko minez, ta aiek jotazu, ama hizkuntza izatea guretzat luxu, baina zure jarrera hain da arriskutsu. Ala desmotibatu egingo dituzu, ala desmotibatu egingo dituzu. Ni eraman zidan ez, eraman ninduen, desmotibaziotik ez dakit zer duen. Enaiz pelma sentitzen, naiz sentitu zulen, zuzenduta zuzendu hankanun sartu den, guk ere horrelaxe ikasi genuen, guk ere horrelaxe ikasi genuen. Ala ikasi genuen apuruz apuru, hasiera batean ez geunden seguru, ta haiek ikastea badugu helburu, naiz euskera ondo jakin den gure aburu. Gero erdera sarri txartu egiten dugu,
gero erdera sarri txarto egiten dugu. Inork yo soy muy alto, ahoskatzen badu, edota aiar toltol, begira enkargu, zuzenduak sarritan izan du garagu, ta euskaldunei ezin zaiel hartu kargu. Guk agian konpleju gehiegi daukagu, guk agian konpleju gehiegi daukagu. Bia konplejatu gara ta esala normala, erakusten diegu euskara formala, mendian joan ala, gorantz egin ala, ikasi dezatela gura nukeala, euskara titulutik arago doala, euskara titulutik arago doala. Zergatik da umorea hain garrantzitsua zuretzat? Alde batetik, nire izaeraren parte delako. Zergaitik da nire izaeraren parte? Alde batetik, nik uste dut bizitzari aurre egiteko estrategia bezala niri funtzionatzen didalako. Hau da, bizitza, badakigu, ez dela beti iji eta aja ibiltzea, baizikan eta gogorra ere bada, eta nik balio izan dit, une gogorroietan ere, gaztetatik, umorearen bidez aurre egiten. Konturatzen naiz, momentu txarrak pasatzen ditudanean, momentu bat iristen dela, zeinetan umorea agertzen den hor, eta berriro esaten dit, etorri zaitez bizitzara, ez da? 7 urte daramatzazu bakarrizketak egiten, baina aurretik bazenituen umoreari lotutako proiektuak. Bai, egia esan, nire etxean ere umorea, hau da, txiki-txikitatik bizi izan dugun eta jaso izan dugun zerbait izan da, nire atea Usurbilko txiste kontalari ofiziala zen, eta ari ikusten duen jendeak nola maite zuen horren bidez, umorearen bidez. Eta berriz nire ama, nik ezagutuetan emakume optimistera izan da, eta beti ere alai, eta horret, orduan nik uste uztardura horretatik, nik segituan konturatu nintzela, horrek bat zeukala zerbait garrantzitsua, eta hori gero eta gehiago landu, gero eta gehiago ikusi hortatik edan, hasi nintzen beranduago, esan den, nik zerbait egin nahi dut zehatzagoni buruz, eta orduan Barretartia bloga sortu nuen, gero hori aitzaki hartuta Euskadi Irratitik deitu ziaten kolaborazioak Manu Etxe sortukin egiteko, hantxe urte pila bat egin genituen, gerora ja hasi ginen ja baitare kolaborazio desberdinek egiten, eta gero etorri zen, bakarrizketana, binakako bakarrizketaren proposamena. Zuri oholtzak zer ematen dizu? Ematen dit, betetasuna, posa, esatea, hemen egon behar dut, Idoia, hemen egon behar duzu. Nik ustean den, momentu horretan, oholtzan zaudenean, zure onena ematen, zure dakizun hori edo partekatu nahi dezun umore barre eginarazte hori, da bizitzea hemen eta orain, ez da? Ematen dit baita ere aizpatasuna, ematen dit aizpatasuna zurekin, eta ematen dit aizpatasuna publikoarekin. Zergatik da garrantzitsua emakumeek oholtza hartzea? Gauza askoagatik. Alde batetik, orain dela gutxira arte eta orain ere ez garelako egon. Eta horrek esan nahi du gizartea hankamoz dagoela. Hau da, emakumeok gizartearen erdia baino gehiago osatzen dugu, baino gure sormenetik ez du jaso, gizarteak ez du jaso ia ezer gutxi, azken urte arte, eta iruditzen zait hori injustizia badela alde batetik, eta bestetik emakumeok asko daukagula esateko. Azken finean, emakumeak oholtzan gaudenean, gure sormenetik, gure onenetik ematen, aberastu egiten dugu mundua, aberastu egiten dugu gizartea, aberasten dugu euskara, aberasten dugu dena. Zuk kontatzen dituzunak emakume kontuak dira?
Bueno, babai, nik kontatzen ditudalako direlako eta ni emakume bat naizelako. Baina beti emakume bat oholtzari igotzen denean, beti etiketa hori ez da. Izan daiteke umore feminista, umore emakumeen umorea, emakumeen gauzak. Aldiz gizon bat oholtzari igotzen denean ez, berea universala da. Berea da, nola esango nuke, erreferentziazkoa, neutroa. Eta hori nik usten dut, buelta bat eman beharko geniokela horri ez da. Zergaitik dira beraiek unibersalak eta gurea da bazterrekoa edo etiketa duna. Bai zuzen ere, beraiek eukidutelako ez dakizen bat ehunka eta milaka urte, beraiek hitz egiteko, holtza hartzeko eta beraien hartu dute, guztiok hartu dugu izango balitz bezala erreferentzia. Noski, orain emakumeak hasten garenean, alor desberdinetan gauzak egiten, guri etiketa hori jartzen zaigu, eta askorentzat, gizon asko ez dira hurbiltzen horrelako holtza horietara emakumen kontuk direlako. Bai, batzutan. Bai. Bai, gure auzoko festetan, bai. Ez. Izateko tangun nahi deulako edo. Bai. Bai. Adibidez, txantreako jaietarako, igo ginen txupinazoko balkoira. Baskari familiarretan. Eta horriblea, porque nahu ni igual erdi urtetako etxe lagunen gana juteko eta holan, eta, bueno, Maio, baina ni hau bertso bat, ez da? Venga, Maio, bota bertso bat. Bai, adibidez, familian ere askotan eskatzen diate, amatxin urte betetzea, sortu bertso bat berarentzat edo, kantatuko dugu bertso bat edo, horrela. Urtatxendik, lagunekin. Benik amatxiekin eta aita eta amekin just palau aldiz. Gu behiz ere batzutan. Niri, batzutan esaten digute ona bertso eskolara etortzen diren bilagun eta niri gaude jantokian eta gure maiko lagunek eskatzen digute bertso bat horrela batean sortzeko. Irakasleak markelek, baina gurasoak eta ez. Bai, niri lagunek, ez dakit nozdeko txapelketaren bat edo eskolartekoa deko tesatotxiet. Iraia, bota bertso bat edo entrenetako edo egin berba ez dakit, zelan urtein jatzu azterketa, bota bertso bat. Eta momentuen dinosu, baina zer dinosu, hain nenoa botaten. Animaliekin jarraituko du pixkatean. Zure amak askotan esan izan du gustura hartuko lukeela maskotatxo bat aldamenean, eta aurten gabonetan zer oparitu jakin ez eta animalien harrera etxe batera joatea erabaki duzu. Baztertuta utzitako animaliak edo zaurituta aurkitutako animaliak ekarri ohi dituzte zaintza leku honetara, eta han hasi zara banaka animalia guztiei begira. Denetarik dago bertan. Eta zuk amarentzat egokiena zein izan daitekeen erabaki behar duzu. Atzeko hauek dira, noski, han kaiolatan eragusleioan dauden animaliak. Ez dakigu bakoitza zer den, ez dakigu zergatik dauden hor, ez dakigu nolakoak diren, baina jakin nahi duguna da ea zure amarentzako itxurazko maskotarik, konpainiarik baute dagoen atzeko 5 hauetan. Etxerako hautagairik bai? Nere amaren konpainirako ta eman dezan tregua, zakur beltzori ona izan leike Alpeetatik heldua. San Bernardo bat ja ajetsua, horixe da lehenengua. Ardo garrafa lepoan dauka ozdenerako negua. Ardo garrafa lepoan dauka ozdenerako negua. Atzo morena hori heldu da, gaur be gure ingurura.
baina zaparrada bat hasi da ta denbora da negura. Zarranazta etxata ezerreldu nire belarri barrura, baina kupela betetan badau besteak ez deuzta ardura. Baina kupela betetan badau besteak ez deuzta ardura. Leku honetan zailda piztiak, pedigridunak izaten, erdi zartuak izaten dira hainbaten. Bigarrengo hau dordokatxoa, utzi zuten apein baten, konpainia hundik ez eginaren lanik ere ez du ematen. Konpainia hundik ez eginaren lanik ere ez du ematen. Babai gainean daukat etxea zer gehiago egin nezaken, ni dordoka ez persona bat naizta ez duen ematen. 4 urte noa zentro honetan, 10 urte dauzkat aurten, behin gurasoek galdu ninduten Durangoko azoka baten. Behin gurasoek galdu ninduten Durangoko azoka baten. Ene bitrinaz bitrina hemen nibela dago illoa, honek oskola goragoa du eta oso propilloa. Apo armatua, lauda ala kareia da arraioa. Lengo dordokan aitona da orain 2 mende jaioa. Lengo dordokan aitona da orain 2 mende jaioa. Neskatxa honen begiratua, 2 begita 2 aizkora, adina ere igarri egin dit eta nola ez astora. Zure etxera amarengana eraman eta asko da, konversazio lasai bat emango diot gustora. Konversazio lasai bat emango diot gustora. Nere amari perikito hau, iguale amango nioke, gajoa hortxe dago bakarrik ez lagunta ez bikote. Lurrean hortxe egiten ditu 2 salto eta 2 kolpe, egarik ezin duela egin sinestarazi diote. Egarik ezin duela egin sinestarazi diote. Baina behin egan hasi ezkero, baietz egin atakea, perikitoak beti ederra izaten du aldartea. Eta pozarren irekiko dut zure amaren atea, baina espero dut zu baino pixkat mimosagoa izatea. Baina espero dut zu baino pixkat mimosagoa izatea. Azkenekoak pena eman dit, pena eman dit zeharo, ainerruki orzoko batean hau eramateko nago, tolestuta eta erdibilduta, bere ego bere
Petroleoak behin beztu zuen zikoina hortxe dago. Petroleoak behin beztu zuen zikoina bat hortxe dago. Prestix unditu ta itxasora, erori zen diesel plusa, eta ordutik belztuta dauzkat bai lumak ta bai gorputza. Paristik etorri zen umea, ai amalaben funtsa, zikoina batek ezin du bete utzi duzun kabi hutsa. Zikoina batek ezin du bete utzi duzun kabi hutsa. Idoia, umoregilea zarelako zara ezaguna, baina beste lan bat ere baduzu, UEUko komunikazio arduraduna zara. Zer da UEU? Bueno, lehenik eta behin, UEU da Udako Euskal Unibertsitatea, kultur elkarte bat da, Euskara eta Unibertsitatearen arteko zubiak elkartzen saiatzen dena, baina gure azken helburua, gure misioa, izango litzateke Euskal Unibertsitatea sortzea. Euskal Unibertsitatea ulertuta Euskal Herri osoa hartzen duen unibertsitate bezala, Euskara ardatz izango duena eta herritarra izango dena. Eta esan behar bada, nila dagoenekoan 20 urte nabil lanean, eta nire bizitzako proiektuetako bat dela. Egia esan hori ere horrela da. Uda aipatu duzu, udako, baina honezkero urteko ere bazarete. Bai, aspaldidanik dagoeneko urteko Euskal Unibertsitatea izena beharko luke, baina hori badakizue, ez dutela horrela aldatzen uzten, zoraitik ameintzat, eta UEUrekin jarraitzen dugu. Eta egia esan, proiektu asko eta ilusionagarriak ditugu. Dauzkagu masterrak eskaintzen ditugunetik, ikastaroetara, udako ikastaroak ere bai noski, argitalpenak ere ateratzen ditugu, divulgazio asko egiten dugu baita ere ikertzaile gazten inguruan, online eskaintza edo unibertsitatearen hildoa ere badaukagu, orduan, nik uste dut, ez aspertzeko lana badaukagula eta bide polita izaten dela. UEUren ezaugarrietako bat bada, beste elkarte eta erakundekin elkarlana. Zu zenbat aberasten zaitu horrek? Pila bat. UEU berak ere bere DNA-an badaukagu, ezta? Elkarlanean aritzea, izan ere azken finean zu jakintza bat bali badaukazu, beste norbaitek beste jakintza bali badauka, elkarrekin ikusten dut gauza aberasgarriago bat egin dezakegula eta horrelaxe funtzionatzen dugu guk ere, ezta? Badauzkagu hainbat eta hainbat ekimen, beste erakunde elkarte unibertsitatekin egiten ditugula eta gainera horretan sinisten dugu. Eta adibidez, horietako adibide bat izan da, elkarlan honen adibide bada, bertsozale elkarteak ere bertan parte hartzen duena, euskarazko kultur sormen transmisioaren hildo bat badaukagu, hainbat jardunaldi egiten ditugula, eta hor besteak beste, UEU, bertsozale elkarteak, ikasik, hortxe badaukagu halako jende eta erakunde pila bat, lanean ari garena, hain gauza eta hain hildo garrantzitsuari aurre egiteko. Zer geratzen daizu oraindik egiteko? Lehen esan dudana, bertxotan hastea. Nik uste dut hori geratzen zaidala. Idoia Torregarai, eskerrik asko. Mila esker zuei. Gero arte. Agur. Zoritxarrean ezerrezta betirako, bihar astelena da, batzun begirako, urren arte entzuleta eskerrik asko, markina aterki bat zara guretzako, hizkuntzarentzako ta kulturarentzako.